Lehenik eta behin nire esker etorri zareten guztioi, nintxe honetara. Jakin badakizute orain dela gutxi atera nintzela kartzelatik, eta denboratxo hau eman dudala gehien bat atera nintzenean esan nuen bezala jendea entzuten, hainba jendea entzuten. Noskin ere familia ere dedikatu diot, zazpi urte luze hauetan dedikatu esan ezen diot en denboratxo bat, eta baita ere kartzelatik kateratzen denean itv pasatu behar da, osasunarien inguruan, ITV hori pasatu dut, eta aprobetsatu nahi dut e, eskarrak emateko osakidetzako langilei, oso langile profesionala direlako, oso amableak eta oso ongitatatu nahi utelako, eta behin itv pasatuta eta lantxoiek bukatuta, ba argita garbi esan nahi dut reinkorporatu egiten naizela Ez politika gintzara, bazen, eta politika gintzan beti da nik egon naiz, kartzelan ere militante politiko bezala jardun dut. Eta gaur ehatxe bildurekin e, bilkura bat egin dugu, nola baitere egungo egoeraren inguruan hausnarketa bat egiteko. Eta nola baitere nire proposamena maigaina jartzeko, berainenak entzuteko eta kontrastetxo nik, labur bat egiteko. Nik laburke esan da esan nahi dut, ni oso arro nagola bere garaian promesa bat egin geniolako herri honi, eta promesa hori kumplitu dugulako. Bere garaian, kasu honetan ezkera bertzaletik, ero independentismotik independentismo esan genion gure herriari, gure eskuan zegoen bakea egiteko konpromiso hartzen genuela eta bakea egin dugu. Beti ere ez da bake osoa eta integrala bakearen zati bat estaduari daukio lako eta estatuak ez du inongo interesik e, bakea sustatzen. Baina esan dezakegu, herri honen aurrean, itzaman genuela eta kumplitu dugula eta gainera garesti atera zaigula batzuei hitz hori betetzea, baina alat ere horrek arrotzasun gehiago ematen digu eta postasun gehiago indako lanari. Eta nik uste dut eta horrela transmititu diot EH Bilduko gizon emakumei nere ustez, ba, iru erronka nagusi diduela herri honek momentu honetan, Eta nola baitere hiru erronka hoien aurrean ere independentismoak promesa bat egin behar diola herri honi, herri honetan dauden sektore ezberdinei. Lehen promesa da argi eta garbi esatea bakia egin genuen bezala aldaketa soziala ere egingo dugula herri honetan. Herri honek behar duen erreskate sozial, transformazio sozial, ero oso labur eta simple esan da gehien behar duten interes eh, kultural, ekonomiko eta sozialak BTB bete be, beteko dituen programa sozial aurreratu bat eta hori promesa hori egiten dugu eta gaur barretsi egiten dugu. Bigarrenik egiten dugun promesa da herri honek bere burujabetza bidean urratsak eman behar ditula eta bide horretan guk gure konpromiso hartuko dugula. Herri honek datozen urteetan burujabetzaren bidea e, jorratu behar du eta guk egiten dugun promesa da horretan dana emango dugula. Amabilidade osoz, proposamen eraikitzaileak eginez, irri barre zabal batekin, herri honi proposatuko diogu bide hori egitea. Eta irugarrenik eta bukatzeko, badago irugarren erronka bat, eta da bere garaian gatazka kutsitako hainbat eta hainbat ondorio e, konpontzea, gainditzea, eta gatazka horrek, ba, norabait ere, oraindik ere, dituen flekoak istea izango da, herri honi eta herri honen aurrean egiten dugun promesa eta horretara dedikatuko gera datozen hilabete eta urteetan herri honen zerbitzura herri honekin herri hau entzuten eta herri honi benetako eskaintza zabal integral eta askatzaileak planteatuz